Telesforo, gizon argi bat zen, polifaterikoa. Bera izan zen ordezkaria, antzerkilaria, idazlaria, baina beren ezaera sakonekoa zen euskalduna zen, Euskal Herrikoa. Eta beren ametsa zen Euskal Herria. Euskal Herriaren osotasuna, eta Euskal Herriaren askatasuna, eta Euskal Herriaren nortasuna. Hoi izan beran oinarria. Beste guztiak izan ziren laguntzaileak. Osea, berak antzerki egin zituen eta idatzi bai, baina hori beren jarreran izan zen beren jakinduria erabiliz laguntzaile bezala erabili zuen hori beren proiektu sakona bultzatzeko. Asko maitezun Euskal Herria eta Euskal Herriatik emonzun dena. Emonzun dena, bera esatez zan Burgesiako familia batekoa, utzi zuen alde batea Burgesia eta elkartu zen herriarekin, atxikimentuarekin, eta lortu zuen herritarrekin uztartzea. Eta horrek eman zion gaitasuna herria ezautzea, ondo ezautzea, inopainoko hobeto ezautzea. Eta politiko batendako hori da elemento garrantzienteiko bat. Zati, politika ondo eramateko ezautu behar du herria zen nahi duen. Eta herria zen nahi duen egiteko herritarrekin atxikimentu eki behar du, ezautu behar ditu. Eta hori egin zen, utzi zuen beren jatorrizko familia eta herriari elkartu zen, herrian uztartu zen herriarekin atxikimentua lortu zuen, ezautu zituen herritarrak eta hortik egin zuen politika.